mi esker, ba, eskuzartentzat, goizetik aria segitu duzuen guzientzat, zinez, bo, ni naiz hemen, baina ez du ni bakarrik idatzi, biztan dena liburu hau, Ibrahima izan da lehen idazle, ahoz, eta nik nolazpait lagundu dut hitzetara ekartzen, eta badakitura Madrilen da momentu hontan, eta arek ere eskerrak igortzen ditu zuedener, eta goizetik aria onaino ekarri duten, beraz, irakurle jostun guziei, zinez, idatzi dugun ontzat unkigarri da ere jendeak nola hartzen duen ikustea, eta orduan bai zabalik elkarteari, bai zuei denei alegin hau egitea. Aldi berean, ez nuke erran gabe utzi nahi, biztan dena unkigarri zait batzutan zati batzuk entzutea, eta aldi berean gogor zait, zeren eta entzuten ditudanean zati batzuk oroitzen naiz Ibrahimak nola kondatzen zituen, eta kondatzen zituelarik nola sufritzen zuen. Eta beretzat oroitzapenen zauri hortan barneratzea ez da harik eta erresa izan, eta gogorra zaidala erraiten dut, zenta oroitzapenen zakua dena berarentzat beste batzuentzat bizipenen zakua da. Gaur egun oraindik bizipenaren zauri hori sakon da, luze da eta zabalda, eta gainera gure herriraino iristen da. Eta aski da aste honetako berriak entzutea, ikusteko noraino luze eta gogor den zauri hori, beraz, eskertzen dugun ber, eskaintzen dugu ere egin den lan, alegin eta isuri den sentimendu guzia gure herrian hil diren gazte etorkin horientzat, eta espero dut agian tren hori, gidariak hobenik gutien zuen tren hori, baina segur hainitz eskuk pusatzen dutena, hasi Afrikatik eta Europako instituzio eta gure inguruko instituzioetaraino, hainitz eskuk dute tren hori pusatzen, eta beraz, importantea da uste dut esku horien identifikatzea, seinalatzea, eta hala ere korapilo honen askatzen astea jende honek ez ezan, edo guk denek ez ezagun zauri hortan jendea pairatzen gehiago ikusi, eta agian mundu hobe bat, justuago bat, eta xuxenago bat eraikitzeko denen artean, beraz, bon, mi esker, eta ez nuen eskaintza hori egin gabe utzi nahi, beraz, gogoan, gure herriraino iritsi eta liburua ustekabe etxi zaien gazte horiek denak.